Azkenean iritsi da uda, eta gezurra badirudi ere eguraldia lagun dugu. Udan badira kontu batzuk kontutan hartu behar ditugunak. Hondartzara nola joan behar garen, ze jantzi eramango diren uda honetan, eta garrantzitsua, ze musika dantzatuko dugu gure jaietan, eta gure tabernetan ze doinu entzungo ditugu. Hori bilatzeko asmoz, gaur Bilbon, hemen, Erreka alboan itzordua egin dugu Unai Goikolearekin. Beitu, hemen nengon, zare sozialetan sartuta. Zelan? Ondo, ondo. Ondo? Bueno, aholku bila etorri gara ona, Bilbora, Erreka albora. Gustora zuekin, Eta esan dugu, udarako aholku txiki batzuk nahi ditugu. Ondo badiritzozu, agian erropatik hasiko gara? Vale, Zeintzuk izango dira esaterako udan eramango diren kolore horiek? Naiz eta uda purtsu berandu heldu jakun, baina zeintzuk izango dira? Eta geratzen dan. Bai, mesedez. Beitu, jantziei buruz hitz egiteko, nik esango nuke joera asko dago batera. Hau da, ez dago joera bakarra, bai pluralean hitz egin beharko genuke, ez? Joerak daude. Eta musikan baita, nik uste arte orokorrean gehienetan, denetan. Adibidez, koloreetan, kolorea gainera, hau da, kolorea asko ikusten ari gara, udan gainera beti gehiago erakusten dugu hori, eta daude baita efekto garrantzitsuak, hau da, fluoreszenteak asko ikusten dira. Baita ere, pastel deitzen ditugun argi hauek, hau da, kolore guztiak, baina oso txurian, suabean baita. Eta gero, eguneroko bakeroak, baita ere deportekoa, trajekoa, hor bakoitzak bere estiloarekin nahastu egiten da. Nik uste dodalako nahasketa asko dagola. Eta gainera gurean, hemen, adibidez, Bilbon, eguraldi ona nahi dugu, da izango dugu, baina ez danez guztiz beroa gurea, beti hor erdizka gaude. Eta modan nik uste ere erdizka gaudela gauza askotan, nahasketa asko dagolako. Klasiko asko eramaten da, adibidez espartzinak eta eramaten dira asko, bai? Eta gainera berriztu egiten dituzte, derrepente metalizatua da bat, Bai, marrazki politekin ikusi ditu, Inprimatzen da baita ere, gure amonek eta ez dute bizi, estanpatuak, marrazkiak, ja digitalak diranez, ez da, eunak ez du marrazkia izan behar orduan, adibidez, gure betiko, zelan da, laukidun estanpatua ez, adibidez, Lekeitisoko jaizatako adibidez, jartzen dute ez, marrazkiekin zaratzen dute, orduan, holako gauza asko dago, eta gero hori nahastu egiten da bakoitzaren nortasunarekin. Batek sartzen dute alderdi klasiago bat, edo hiriko luka ez, gero gurean ere mendiko luka asko egoten da gurean ez, hau da, nabarmentzen da ez, naiz eta hirian izan, oso kultura herrikoia daukagu, mendia hurbil dago, orduan, hori ere nahastu egiten da, azkenean, ia denetan gauza berria daude, eta nahasketa dago. Eta sasoilatz hauetan ez dugu atzera begiratu egin eta armarioan genituen gauza zaharrazko atera ere, eta probestu, hor ere ez dago tendentzia bat, ez? Ez dakit egoerak bultzatuta, edo, bueno... Bai, eta aspaldi gainera, baina gaur egun ja beharra danez, ematen du ez dela joera, baina bai, aspaldian bigarren eskukoa, ez? Vintasea, baita ere kustomizazioa, ez? Bakoitzak erabiltzea, baita ere retroa, ez? Berriz ere 80garren hamarkada, berriz ere 60garren hamarkada. Bai, guzti hori bizi izan dugu, eta gaur egun gainera erabilgarria da, nik uste tresna da, ez? Etxean dauzkagun gauzak berrerabili aldira, eta adibidez, beste era batean nahaztuta, izan dezake lekua, edo moldatuta, hau da, zerbait moztu, zerbait adibidez destintatu, ze hori ere asko erabiltzen da. Kamiseta zaharra agian apurtu, orain agian denda berri batean nolakoa daukazula. Ilegia sartu baita ere, eta degradatu bat egiten da, partxak jarri, tatxuela asko ere, pintxoak eta... Txapak, antzinako txapak ere, hori asko ikusten da, bai, eta gainera niramak eraman dezake, hau da, ez da bakarrik subkulturak izan diren orain arte, ez? Gainera gurean izan dugu punk asko, da horlakoak, gaur egun ja, kultura garrantzitsura pasatzen hasi dira, ez? Eta hor badago trasbase bat ofiziala dana, ez? Edo modak diona, eta baita ere kaleetan ikusten dana, eta taldeetan orduan hor ere erdibideko asko, kontraesan asko dago modan, jentazok esaten du, baina ez dut ulertzen, zer da joera, o ez dago ezer berririk. Bueno, gauza asko dago, baina nahasketa asko dago. Eta joera da norberak ere topatzea
ikusten duenaz, ez, eta berea egitea, berea hoiek. Bai, nik uste esan dezakegu dela individualtasuna edo sortzaile puntu hori. Hau da, bakoitzak bereari ematea miresten dugu. Nik uste baita zerikusia duela industriarekin. Guk bizi izan dugu garai bat industriala izan dena, dena seriean, denok kamiseta berdina, denok prakantzekoa, eta horrena aurka, ez da artesania bultzatzea, ze artesania gaur egun ez da bat ere erraza aurrera ateratzea. Ez, dago nik kompetentziarekin, txinarekin, da gauza guztiokin, baina bai balioa gehitzea, eta bakoitzak berea ematea, eta baita ere nik uste miresten dugulako pluraltasun hori, ez? Ez dugu nahi danok berdin joatea, gainera ez dugu miresten hori. Ze uste dugu horrez dagoela esperientzia. Ze modak laguntzen du nik uste, esklabu izatea ez du merezi, baina nik uste modarekin erlazio izatea interesantea dela. Ze batzuk esan dut, niretzat moda ez da garrantzitsua. Bueno, igual joerak ez dira zuretzako garrantzitu, baina jastea danontzat garrantzitu da, Denok jasten gara egunero, Hori, eta denok erabakitzen dute, bati ematen badiozu nire erropa zurea, agian ez esaten du. Orduan, bai, garrantzitsua da. Igual ez da jatea bezain garrantzitsua, baina bada garrantzitsua, Bueno, nahi, bukatzeko, bai gustatuko litzaidake zure kamisetaren inguruan hitz egitea. Vale. Kamiseta berezia daukazu, ematen du ohiko kamisetatxo bat, ez? Apropos ekarri dut gainera, Honi buruz hitz egiteko, nik uste dudalako, nahiz eta gauza simple bat izan, ikusten da kamiseta arrunta da, algo doizkoa, ez? Urdina, eta ez dauka teknologia berririk sartuta, ze gaur jendea ja hasi da erropetan eta teknologia sartzen, argiak eta sistemak eta, baina honek daukana da tinta berezi bat du, termoaktiboa da, hau da, temperaturarekin, eguzkiarekin adibidez edo diskoteka baten barruan beroa egiten badu, txuritu egiten da. Beitu, proba egin dezaket. Bai, ingo du proba. Kontakrio bada, baina jendearentzat interesantea da, ze karo, niretzate interesantea izan zen ikusi nuenean, beitu. Edaman da, txuritu egiten da. Ez dakit orain asko ikusten dan, ze eguzkiarekin txuritu egiten da, eta bero gehiago eman da, txuri geratzen da, gainera ditun formarekin ez, marrakin eta pizkate arrugekin forma hartzen du. Temperaturarekin aldatzen da tinta berezi bat dukalako kamiseta. Norbaitek investigatu du tintetan, hau lortu du, eta nik Bartzelonan Amerikan Apparelen dela zarantzeko bat, baina Amerikaran ikuste dela, hor erosi ditzakezu, 15 euro, ez dakizen badan, eta holako gauza interesanteak daude. Eta ekarri dut, zen ikuste, naiz eta igual ez da joera aldizkarietan agertzen dena, buruaren zant ikuste interesantea da, ez? Eta bide berriak eta ateak zabaltzen ditu, da jendearen imaginazioa pizten dio, olako gauzak ikustea. Beraz, aurrerantzean olako gauza gehiago ikusiko ditugu, ez? Kolorez aldatzen duten, hau esan duzu, bueno, ez dela, baina hemen ez dagoela, baina ikusiko dugula hori ere, Bai, begira, orain dela 2 aste deitu diate tailer batean parte hartzeko, Zorroza aurre inguruan, badakizu hor ere berrikuntzaren inguruan movida desente dagola. Ez dakigu zer gertatuko dan azkenean Zorroza aurrerekin, baina zubi egingo dute, hori izan dute, eta hor gauzak hasi dira gertatzen, eta maker deitzen diren mugimendu antzeko badago, pixkat berrikuntza industrialak eta teknologikoak eta herrira eman nahian, eta jendeak gauzak pizkat zuk zeuk egizazu ez do it yourself kultura horrekin nahaztu egiten dira, eta hor adibidez gauza asko ikusiko dira, eta modan adibidez baita. Nik ez nuen ezagutzen mundu hau, hau da, makerra ez naiz, baina maker mundua orain bertan ezagutu izan dut, eta datorren astean adibidez izango gara tailer bat ematen, ni laguntzaile bezala izango naiz, eta textil hacking deitzen diote honi. Dala eunen, telen hakeoa, pirateoa antzeko eta personalizatzea, eta egiten dutena, eta guk hori gero eta gehiago ikusiko dugu kaleetan, eta dendetan, eta etxeetan jendeak egiteko, da zirkuitoak, elektronikoak erropetan sartzea. Bitu, simple da, ari bat eman didate, eta eun bat, baina elektrizitatea pasatzen da, beragetatik, gutxi. Orduan, botoia jartzerakoan, botoiak argia izan dezake.
edo sensore bat izan dezake, ez daki zer aurrean jarrita, kolorez aldatzeko, bizkat hau bezala, da interaktiboak dira. Eta erropan nik uste hori ere, ez dakit 10 urte beharko diren, baina hori ere ikusten hasiko da, eta ikaragarria da. Bueno, itxordua egingo dugu, Makers feria horretara joango garela datorren astean. Begira, nik uste gauza asko ikusiko dituzela ni bezala, ze ni orain bertan hurbildu naiz eta mundu berri bada. Esan dakoa, datorren astean itxordua Makers feria horretan. Unai, eskerrik asko gaurko paseo honegaitik. Zuei, gustora, hurrengora arte.